Geldi egongo dio. Bi eta hiru. Eta hasi da Zumaiako zaldira zerketa. Zema bultzen dituen? Lehenengo dituena... Lau bultzen berren dituen. Oian kauza hori. Barna heroikoa. Horrek erkelean teatu lehenengo rebota. Eta lehen dituena Pedro Zaizar. Bigarren dituena Xabier Lazcano. Hirugarren dituena Itxindi jo, bela alkarri kurban. Lasarten egon. Oin beste marroi aurretik izango betzai. Animali bizitza egin geho. Hauek ez zua. Horre ba gatza. Horre gendera. Hortartila jo ebesti, Estire batea azten, Zeinek geldi geuki. Lasartenek kajoian eugitze dituela, go? Aitzalde, lasarten nola atatzen ditue, kajoian. Hori ja, Txomin. Txomin hori ja. Oiku, Kriston saldilla, mendakala zate hori. Hostia, hori aurre joa. Hori... kurra da. Ba, kurba, laste pasako dizkatzen. Hori nahi da, hori pasau, ingo, tuzik, izatio. Oaindik ez, baino. Hau ja handuta iku etxundi hau. Lehenko baino mantzu salduko ez da. Gaina bi lehenengoak klasifikatzea, osea, hor dana kontrolatzea. Ingurantzia Ezpa. Altari indarra... Bizkata aguantatzen baino jak biloiek natxuri gauri, Zertako indarra altari aldo, geho jokau inberra. Txomine eta Iñaki, txomine lekukoa. Ontza salida. hau ez da horrela hau. Joder, oen txistu erretzien. La hospeda... Bai, haze kuenta zarrartu da. Kuenta txarra, hartu ematzen. Peinau baina txarra. Retan ondo, jota ditu baina bueltetan geldiu. Nehetzako lehenko karrera izaten mantzua. Biharren karrera ura mantzu. Alkarrei bultzaka. Alkarrei bultzaka. Kurban alkarrei, baina bultzaiten zion. Kanpoa... Haren zuzen gunai, aurrea. Horren gare hueltik ez da ikusten. Pasau hindu bestia. Azkena. Joder. Baixa berriz pasau. Horrek kurba y los cojones y te digo. Beitu, berriz ez iztu, Eta hori berriz Parixean jo.
Oangoan ondo hartu, Ya está. Hori finetik kontuzagoa, nola burroa erainazte jo. Abiadura gehiagik sartu burroa, Txetxu, eta ontzat emango du bertera, neskek ez ziot giratzen, oso gertu zaudelako. Eta lehenetik goztenak, bibitera noa. Pello Saiza Baina, eta Pedro Etxitxo. Iñare txugile. Iratxe, Hau finala, hau edia azkenean. Hau atzena eraina. Finala, Pisto, Pello lehenengo, Santera bigarren, Iratxe, joketa, atzekoak reta. bosgarren Bizkor hori ere. Itzuli bat eman dute, eta Leia, Pello eta Etxitxoren artean dago. Lehenetik bana, Pello Saizar, eta Etxitxo bigarren. Hirugarren, Iratxe hori ere dira, bosgarren, Ineto. Auto Bizkor. Bosgarren, bera dikoa eta. Bi itzuli eman dituzte, finetik nola jartzen. eta hirugarren, Horire izan Pello, zemaita makurro kutezean, familia bertartu. Etxetxo ira zigorri. Santera, Leia Baile, hirugarren itzuli eman dute, Iratxe berriaren hirugarren, laugarren Eneko, eta bosgarren Bizkor. Hau jota Eta ikoa. Pello eta Etxitxo, venga, azken itzuli eta. No. Zalde baina etxetxo ira zigorla. Eta Neska Baile, Neska garaie. bi eta hiru. Eta ontzat emango du bertera. Txomila atzena. Atzena garia. Ba, oingoan ezke leheno Lehen dikoana Iñaki bost Garmendia vuelta da, ia, Paul Zaldiarekin, Oh, hasia beste hori. Xabier Azkano, hirugarren, Santi Telleria. Ondo hartu. Paul lehenengo, Santi bigarren, Xabi, Krono, Paz eta Txetxu. Nire favoritu. Eman dute itzuli bat, beraz, Paul diko lehenengo, gain gainean ordu Santi ere, lehenengo lago jene haciendo jokua. hemen dikoa Leia Lehenengo lago jene hor jokua. Antxomin, zate zuetela nahi. Tia. Matxel, biharren jarri ala aurren azken hartzen da. Santi hirugarren, Hemen eutra gora bera, paso hontan, Iñaki eta kurba hontan, no gora bera. Txetxu. Xabier eta Krono, Santi, Hori, Paz urren dikoa. eta Paul. Hau da Leia Pamita. Ademi Paul aurreratzen ari dela, Nerilla. Paul aurreratzen ari dela baduri, lehenengo Xabier, Oian, kautu hori. bigarren Krono eta hirugarren Baina, lehen hori bestia aurrena ikola, bai, zuzepa zen, hori. hiru laugarren itzuliaren bila, Paul, bigarren, hirugarren Santi, hirugarren Krono, Santi, Paz eta Txetxu eta hor dago, Xabier eta Paulen artean dago Leia. Xabier eta Paulen artean dago Leia. Xabier eta Paulen artean, Xabier, lehenengo, Paul bigarren, Krono hirugarren, Santi Telleria, Xabier Lazkano eta Txetxu laugarren. Beraz, amaitu da, hori, Xabier. Zorionak eta segi horrela zaldia zaintzen. Eta nola ez, mila esker parte hartu duten guztiei eta ikusle izan zeraten guztiu baita ere. Aldi berean, lehen esan dizuet, udalak eta bertako talde batek lan egin duelako izan da zapela eskerketa hau, beraz, guztio esker milak eta komediantena. Urrengoan, gehiago eta hobeto.